a8.info. Bere, etorri gara FMI, ketan Banko Mundialak egiten dutenak ekitaldia salatzera, da imperialismoaren jai erraldoi bat, eta biktimak herria gara. Gure etorkizuna guk eraikitzeko eta erabakitzeko eskubidua dugu, eta bereziki, ongi etorriak ez diela esateko, eta bai Urkullu, hemengo gobernariei herriaren alde, kalera ateratzeko eta Guggenheimetik atera eta herriaren alde jar dadin. Ehunka herritar kalera atera dira, Troika Euskal Herrian ongi etorria ez dela adierazteko eta Euskal Herriak bere bide propioa egin nahi duela aldarrikatzeko. Esta manifestación está permitida en la medida en que los manifestantes mantengan una conducta pacífica. En el caso de que sigan alterando el orden público, pasando a bienes y pasando a un lado, rompiendo sus sedes o desobedeciendo las órdenes policiales, nos veremos obligados a disolver. FMI-ren bizitak amorru handia biztu du herritarrengan. Horren adierazle, kapitalismoaren simbolo diren banketxea eta multinazionalen denda ugari erasotuak izan dira. Protesta Doña Casilda parkea iritsi denean, ertzaintza manifestaldia bertan behera uzten saiatu da. Baina herritarrek, kemenaldi zibilbideari eutsi diote eta Euskadi plazeraino iritsi dira. Ertzaintzak ordea oztopo asko jarri ditu eta hainbat karga egon dira. Karrera ugari zorrarazi. Herritarrek kalean protestatzen zuten bitartean, Troika eta FMI-ko arduradunak Guggenheim museoan bilduta egon dira, eta segurtasun neurri handiak izan diren arren, hamarnaka herritarrek bertaraztea lortu dute. A8.info.